Iraultza politikoak, 1776-1858. Frantziako iraultza, 1789 urtean eman zan. Burgesia krisi egoeran jauzi zelako. Frantzia, 4 gradu mendebalderantz, 8 ekialderantz bitartean eta 50 gradu iparralderantz eta 54 gradu hegoalderantz bitartean kokatzen da. Hasieran arazo larriak egozan. Gero, 1793 eta 1798 urteen artean, Luis XV ogasun ministroak ekonomia krisia geldiarazten saiatu zen. Ogasunaren egoera gero eta larriagoa zan. 1798an porrota gertatu zen, eta erregeak irtenbide bakarra zuen, estatu orokorrak. Frantziako estamentuzko gortetara deitzea. Estatu orokorraren bileraren aurretik, estamentu bakoitzak keza kuaderno batzuk idazten zituen, eta bertan adierazi zituzten beren proposamen eta arazoak. Politika giro lerro horretan, estatu orokorrak bildu ziren Versaillesen 1789ko udaberrian. Uztailean, 3. estatuko ordezkariek Asamblea Nazionala eratu zuten, eta Frantzia osoa ordezkatzeko legitimotasuna beraiek soilik zutela adierazi zuten. Diputatuak pilotalekuan bildu ziren, eta zin egin zuten bilduta jarraituko zutela konstituzio bat idatzi arte. Horregatik, Asamblea Nazionala Asamblea Konstituziogile bihurtu zen. 1789ko uztailaren 14an Bastilari eraso egin zioten, ogia galestitzen ari zelako, eta erregea Parisen tropak bilatzen ari zelako entzutean. Asamblea Konstituziogileak helburu hauek zituen, Frantzian aintzineko regimena desagerraraztea eta konstituzio bat idaztea. Aintzineko regimena desagerrarazteko eskubide feudalen aboliziorako dekretua onetsi zuten, 1789ko abuztuaren 4an. Abuztuaren 26an gizakiaren eta herritarraren eskubideen adierazpena idatzi zuten. 2 urtez lanean jardun eta gero, 1791ko konstituzio aldarrikatu zuten, irailean konstituzioan diseinaturiko eskemak ezaugarri hauek zituen. Parlamentuzko monarkia zan, bertan subiranotasun nazionala eta herritarren oinarrizko eskubideak onartzen ziren. Boteren banaketa. Botere legegilea Asamblea Nazionalaren esku egoan. Betearazlea erregen eskuetan eta judiziala berriz auzitegiak zuten. Asamblea sufragio zentsario bidez hautatuko zen. Eta administrazioaren dezentralizazioa Frantzia